Ongietorriak Nafarroako bufoieko urrengo programara. Bueno, ja, bagaude ja hemen sinergia batekin ja nahasita, ja hau badoa. Eta pena da ez, ja falta dira proba gutxi ez, gaurkoa beste bi, eta aldatu beharko ditugu gonbidatuak, baina urrengoak ere oso interesgarriak izango dira. Baina oraindikan ez ditugu gonbidatuak aldatu, Xarma Leone eta Divina Komediarekin jarraitzen dugu, eta haiek ikusteko irrikitan nago. Beraz, guazen enekin hitz egitera. Eixo, zer moduz, arratsaldean. Ongitazu? Ikaragarri. Wait, what? Nire bizilagunaren katuak erasotu nau. Ez dakit katuak erasotu zaituen zu, baina zure bizilagunak horrelako egun honak ematen baldin badizkiozu. Nire bizilagunak dauko jaioberritako ume bat, Oh, mama. que me tiene arte. Normal, entonces, oiukotan nahi duzuna. Hau da, berak itxen dagoen zati 10. Zati 10, Amar Bueno, zadio. jaio berri bat, Amarreko, amarren bat. Matematikaz. Bai, amarren. Ostras, eske Xarma, praktikatu duzu, azkenengotik onera, ja, Hombre, garritu zu pilak. Mazta. Bueno, zer guztu beten nekatota? Bai, pues gero duzu lan gehiago maitia. Bueno, lana deitu baleike. Bai. Facturamos? Facturamos. Hori Orduan, gisa lana da. da, hori gisa da. a ver Lloramos? si facturamos. No lloramos. ¿Qué? I promise you. Shakirak dioenez, ez dugu negarrik egin fakturak egiten ditugu. A ver, Oye, también te emakume. digo, ez Bai. dira, o sea, que decir, compatibles dira, Hori esan binoen, Claro, porque claro. Shakirak ez daki, baino nik negarra egiten dut handik. Shakira negarra egiten du ere. Bale. Shakirak ez daki baino, emakume. Ikusi duzu bideo bat de Shakira pasatzen fregona alfombra Bai, bat gainean. bai. Ikaragarri. Bere abestia igosanean izan como... TikTokorako. Gure esan izan como... Zabesti. Tiene nombre... Ah, vale, bizarro. Bai, eta izan nahi zuen como relatable, eta igozauen bidixo bat para las mujeres domésticas, eta esan bera como etxeko gauzak egiten, eta fregonia pasatzen por la alfombra, en plan, Clara, mente, no... Gaizki dauden gauzak. Total, Gaizki dauden pixat gauzak. saiatzea konpontzen baino ez. Totalmente. Como, ikusi zuen noiz bait, Bai. el día de la mujer, jendea igoten Insta-storita, Zer, un tacón ja. lleno de escobas, pintalabios, Eixa hori? no sé qué, Buah. feliz día a la mujer. Drag. Hello. Drag, ikaragarri. Shakira nahi izan zen urte honetan, eski ez bergonzoso. Gero gongo da, bere etxia garbitzen duen pertsona gaixoa bada. Ja. Esta puta mierda. Total, tia. Total. Esan baina zuze. Ze hostia ya, tío, gero garbitxu que biolio tintorera alfombra putia. Ene maite. Ai, amatxo maitia. Shakira. Shakira. Y no de news, Xarma Leone, con los deportes. Shakira Leone. Shakira Leone. Hombre. También te digo Shakira izen ona, Bueno, Shake It Up. Shake it up. En Disney Shake it Channel, up, bai. Shake it up. Horixe Selena da. Gomezek abesten da bestia. Bai? Zeixo? Bai. Que depresión. Badakitu Xarma da la persona bakarra mundu honetan, gustatzen jakona Selena Gomez en plan de Ez, verdad. ez. Persona Oye, Selena bakarra. Gomez izan zuen sobredosi bat. Demi Lovato. Ah, Demi Lovato, hori. Bi aldiz gertatu zaila, Barkatu. Bi aldiz gertatu zaio sobredosia? Ez nazi dituela. Bi aldiz Nei esan diatela. Selena Gomez sobredosi. Ez que nazten ditut, atzekoak dira, ez? Berako bai, nazten ditxo. Berako bai. Demi Ai, lo ona. mezcla. Demi lo mezclo. Demi Lovato. Que novata. Bai. Eta duan Selena Gomezek zein dago, ez baduki sobredosi. Dauko lupus. Dauko lupus. Sifilis. Dauko Zer da lupus. lopus? Lupus Dauko da... de lopus. Ah, lopus, buf, hori da txarragoa, seguro. Bere sistema autoimmuneari, no seke, Ah, erasotzen egia da. dion sindrome bezalako bat, orduan zer gauza daukela, ba... Bai, egia da. Eta Gaixotasun eukiditu autoimmuneari ez da- giltzurrunak fatal... Mira, horiek ezin ditu donatu. Ez, total, eske... Jauz Behai doktore. donau bizkiote. Bai. Zaitu izan, Ah, bai? giltzurrunik gabe, Ostras. bere laguno berenak eman zion Ah, bat... ze guai. Bai, Ostra, laguno, Bai, bai, oso nire bat laguna. zion. Zeixo eman zuten giltzuten bat? bai. No, flote, ez da zen bat Hombre, ditxo zuki emango zein Bat. zure lagunari biltu. Ah, osea, estropeo jakon bi, eta indoko Claro. bat. Vale, porque uste nuen, Claro. en plan, estropeo Aunque jakola bat, teman Ez zuten dakit bezala. gaizki juntzan, oze, eta beste giltzurrun bat baitak egin mal, Eman ganotzen nire giltzutuna lagun batzuei. Batzuei, claro, baina zure lagun honenari. Bai. Baina, en plan, hor dau marra bat oso interesgarrea. En plan, ikusentzule baiteok etxean, pentsa dezazukete,
honi igual emango duzan, baina beste honi igual ez. Total, Claro. baina hor ikusten duzu, zein dira zure benetako lagunak? Hombre, Zein, giltzuduna jasoten dutenean. Hori da, edo definitivamente. ematen dutenean. Zu, behin, noizbait putea hauta azaz eta ez botut ematen nire giltzuduna eukidiozu errenkoria nire aurka. Vale. Ez que guztetan ez jatazko. hain lagune. Bai, Vale. ez. Osea, hori da lagun enrollo en plan familia. Eta noizbait ume bat eukin nahi bozu eta nire obuluak nahi baditxuzu. Azarretuko zeinan nirekin, ez da izkizute baten. Ez eskerrik asko. No oso kantzauta, oso egun luzia izan da. Ez, baina... Bai. Obuloaren, lagunen artean ere gauza jo konpartitzea ere Bai. horren alde. Nik badakit zauela kapitulo bat Aidan. Eta hau da superdemencial, porque pasau zen como duela 20 urte, baina basabain kapitulo bat Aidan, non protagonista baten lagun bat itzultzen zen 30 urte gero hau, no seke, esan jarraitu baino lehen hau. Daukot kopeta como ondo kokatuta. Bai. Ez daukot como hemen. Ez. Vale, jarraitu zagun. Aida itzultzen zen laguna, eta esaten laguna zen lesbiana. Eta esaten zotzen, itzuli naiz, porque duela 30 urte, esan zoztasun, noizbait ume bat euki nahi banu emango zoztasula, zure esperma, eta como un flashback muy cutre, si quieres una tortilla, yo te dejo los huevos, estaba como oso graciosoa. Baina, pentsatzen dut... Eta nori zaten zizkione... Altxema. Altxema? Altxemi, bai, horixe da. Eta, más allá de esto, nik nahi dudana enfatizau da, porque kapitulan gauzia, zan como que gero Txemak zaukon responsabilitate bat umearekiko, eta nahi zauen ikusi edo igualez, había como un conflicto muy raro, edo noizbait umeak, ez dakit zerbait txarra pasatzen bajakon, ber Txema zan responsable. Eta duan, bidali nahi dudan pregunta da, ez dau bideo beagorik ama bakarti bat izateko, edo ama bakartia, no, que deprimente, ama bakar. ¿Cómo se dice madre soltera? Vale, ama bakarra izateko, edo ez dau metodo berik bikote vagina dun bikote baten eukitzeko ume bat, zure lagun bat, extorsionau bieda hori txeko? Ez da. Badaz bankuak, eh? Claro, banko de semen. Oduan ze hostia. Extorsiona. Total. Es que sin, tienes cambio para el autobús del Huelva. Una pajica, un Vladimir! De hecho, gero joango gara nire darragarei buruz egitera, baina ni outfit hori, goiko outfit hori, nire darragarentzat me lo compraba, Ze outfit. Como que ze outfit. Nahi dut azpimarratu Xarama Nabigela txiste bat egiten, porque no es de camuflaje. Saiatzen nahi naiz bai, saiatzen. Ze outfit. Joder, barkatu. Barkatu. El traje nuevo de la emperatriz. Es que ni ez dut arrapatzen oso ongi horrelako gauza. Generación Z. Será eso. Munduko txisteik zaharrena. Total, Badau txiste bat, neska bat militar batekin afaltzen, en plan, restaurante batek, eta norbaitzak ateratzen zelgazki bat, en plan, ze tristura ikustia jendia bakarrik. Ikaragarri. Komedia. En Nafarroako bufoia. Bueno, equipo, guazen berriekin o ez? Bai, hortara etorria, pues. Hortara etorri gara. Bueno, pues berriak ez dira hain positiboak. No me jodas. Ze badirudi aldaketa klimatikoa es un hecho, para los que lo querían obviar, es un hecho. Bai. Eta ari gara, apiri eta martxoan izan ditugu, 30 gradutara ailegatu gara Euskal Herrian. Bai Nafarroan, bai Euskadin, iparralden ez dakit. Andaluzian egongo dien 50. Eta gaur bertan, hemengo maxima zirela 22 edo, zen Andaluziako minima. Bai. Apirila. Es lo que hay. Dragain behar da hor, Jodido, Makillaje guztia hor. Bai. Meia sufritzen deula. Perruka jarri behar dezu. Perruka. Nik ez dut bidali nahi mezu hau gure familia maitei. Baino badago... Yo no soy racista, pero... Bai, nire kondukta kambio klimatikoaren inguruan jada oso derrotista. Porque... Badira ja 20 piku urte esaten. ¡Que viene! ¡Que viene! ¡Que viene! La jendea, no, inbiosuna da, eran en esta pajita de cartón. Guk jarraitzu bigau ekoizten 500 monovolumenes al día, eta botatzen las baterías usadas al mar, porque da errexaua izuna pagetia birziklatzia baino. Oin bai, zuk zure etxean, kontuz, con los vidrios al verde. Los vidrios, oin bai, daukot un mitin en Ferromuriano, eta jambinas en mi jet privado, porque bestela ni pobreakin ez naz jomia. Orduan ni janau, gure badau, el señor Musk, edo el señor Bezos, edo el señor su puta, edo Jeffrey Star, konpontzia haien dirutza guztiakin, un golpón de talonario, eta plantao como a 5.000 landare, egin desatela. Ni egon binaz nire txihan, con mi pajita de cartón.
esperando al apocalipsis. Eta gainera dauku beste baza bat, porque Euskadi, dentro de lo que cabe, oso ondo dago kokatuta. Dauku Bai, kosta, egia lo da. cual es una mierda, baina doia, ze doia, Goierri. Bai, Akaska- Goierri. Me la pela. Me la pela. Fan die ja. Eta gainera dauku klima bat oso ona, eta ni oain, egoistamente eta oso itxusia da esatia, baino ni oain, con las mínimas de Andalucía. De maravilloso. Oso gustora. Ja. Con las mínimas. Oso gustora. Oin bai, hemendik 10 urtetara, bai, igual noia en canoa al supermercado, Bai. erostera como los últimos supplies de latas de atún posapocalípticas. Baina, nik ez dut konpondu behar! Ja. Nik ez dut konpondu behar! Ai. Orduan, berriro be notizietan, ¡guau, el cambio climático es una putada! Vale, ta oin ze. Ja, berandu goaz. Ja. Ta oin ze seguro zoitxea. Apago, no tiro de la cisterna. David esaten, en las Canarias, nola esaten da gutxi dauenean? Shortaje, euskeraz. Sausage. Eskasia. Bai. Ur eskasia. Desabastecimiento. Ur abastezimiendupea. Ez dago ur nahikoa, Ez da urik, Ja. Kanarietan. Ez da urik, Kanarietan, eta dabil jendia izaten, no, ez botakataitik. Botakataitik itxosunean kake, itxosunean pixa, berdina, ez botakataitik, ez gazta ura. Cocina con el fuego apagado. Oin bai, ¿cuántos... Con una vela. Hoxe da, Bueno, behintzat kanetan, zenbat hobe. campo de golf das Kanarietan? Maja. Larogeta mar, Claro. danok, pum, regaus, Uretatu, pum, claro. hotel, jacuzzi, a todo meter. Sauna. A todo meter. Sauna, baina Sauna sauna- paradiso, a todo meter. Eta gero, ezin gare egon normal, pobriok, porque da nada gure culpa. Eta jendia, azten denean, urperatzen, adivina, o hay revolución armada, o hay conducta de alguien que pueda hacer algo. Baina nik, ez dut konpondu behar. O sea, maravilla, esto me encanta, o sea, Bai. edo armak hartzen ditugu, Bai. edo kartoizko pajitekin geratzen gara Bai. gure etxea. No, kartizko pajitek ez da bien bihar esada. Ja, Armak bai. ja. Hola. Enaltecimiento de la violencia en la televisión pública, jamás. En Xaloa, igual. Es que, pues divina, es que banduzun diskurtsoarekin, pues ezin dut Bai. ere zer esan. Eskerrik asko. Nire gustako litzaideke mezu positiboagoa bat bidaltzea. Botaseik, Ja, baina egia da esan Es duzuen, que, pues claro. nahiko arrazoia duzu. Positiboa, dezazuela etxen nahi duzuena. Ni bizik Ure edan, jarraituko pajita dut. plastikozko silikona. Es que, ja. Erosi pajita honek Sartu. metaleskuak eta gero bota. Ja, Erosi bestea. baina baita ere ez da gustatzen, osea, horrelako diskurtso bat ematen duzunean, baita Bai, ere ulertzen dago dut. arma doble filo, ¿sabes? Porque gero Bai, da oso derrotista. jendea Claro. ez duena gure ezer egin, porque no sale de los potros, Bai, gero ez, dauko hartzen du hori hori. como excusita. Bai. En plan de, vale, pues jarraituko dut birziklatu gabe. No, nik Claro. birziklatzen dut. Claro, hori Claro, da, bai. orduan, zuko hau esatea nik zu ezagutzen zaitut, Bai. gutxi bada ere, baina, osea, Esto bastante. hori da, ulertzen, osea, badakit gero zure gurenokotasunan egiten duzun, ez? Bai, Kontzientziki, baina, claro, horrelako diskurtso bat ere, bidaltzen dugunean, Bai. badago jendeak, Bai, ulertzen dut. ez du inoiz birziklatzen, ez du ezer ez egiten, eta Bai, gero como la, claro. eta hartzen ditu horrelako diskurtsoak, como, como Total. oro puro. Claro. Zeda, como, horrelako zerbaitetan, ez apoiatuko nire... Aitzaki bat bestela bai, auketela. hori da. Claro. Bai, Hori da. Ba, bai, beste bai. die Hori hortan. da. Ba, honek hau esando, Bai. Hori da. Total, ya jodiruta gas. Buah, me cago Claro. dentro. Bai. Claro. Me cago dentro. Claro. Me Al cago final en me el cago. váter de mi casa. Y no Eta tiro. la cisterna. Ai. Buah, Oixa, chaval. la cisterna. Ba, bai. ¿Qué te digo? bai. No, Eres baina- la cis. Dauko- Eres la cis de la mesa. Soy la cis de La la mesa. cisterna, cisterna. bai. Hoixa da. Baina ni daukot zure hipokresia horren kontrako beste hipokresia bat, Venga, porque dale. ulertzen dut jendiak txuminada honek ezin dut, baina nau oso aurka de la Ja. responsabilización ciudadana, eta eske zuk hartzen badituzu mundu honetako ultramultimillonario irresponsableak que van a comprar el pan en el jet privado, Claro. eta kentzen badituzu erditxik, gudanok egon geike Maravilla. tirando pilas al mar por deporte. Eta mundua esan bukatuko. Das Irlak, hay una isla más grande que Texas, Saborra Bai. India en el Pacífico. Hori garbitxu leike. Con un día Eta del arroz sueldo. bat eta txilema Bai. desertu bat. Con Hartzen eso dozu nació tipo unos baten, looks. hartzen dozu tipo baten salario ez, nola ditzen da? Soldata. Tipo baten patrimonioaren Ah, vale. euneko 0, bata, coges la isla de basura y haces Ya, vaya. fraus. Ba, bai. Ja, Amaitu da. akabo. Acabo, a ver, astasunarekin. En pos de no es dau, en pos de un mundo verde que corra la sangre roja.
¡Guau! Lema de la hostia. Oraintxe bertan pentsatu duzu. Bai. Me encanta. Oye, tatuatzeko Beste bat. lema bat, Ni en maquillaje Hazte un Vladimir y en pos de un mundo verde. Que corra sangre roja. Me encanta. Horixe da, nire makillajeak Hola. behartu nago abezatera. Il maquilla. Nau super satanik. Guau. Bai, dauke isa bat, Zaizu. de repente, Ixa bat, nahi dola igual. izan Bai, porque dauko tesoro bat, hemen sartu. un tumor. Tumorcit, no. Eta kasu diozu ixa jakiteko non operatu behar duten, ez? Bai, Aquí! aquí. Horixe da. Lobotomia. Abreak. Bai, abrir aquí. Badau tatuai bat. Erakuzi, egon zan oso modan, como punkien eta eskinetuen artean tatuatzea, como guraisa Pixa bat txiki bat, zurrun. con unas txik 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 txik. Bai? Bai. Bai. Hala. Bai, edo agitar antes de usar en el pubis. Ferry Chirla. Horixe da. Gebri Horixe. txirlarentzat, Cuatro igual. Unos Badau beste tatuai oso gracioso bat dela jartzea lauru bat eta ongi etorri hemen en el pubis. En plan, el pudo. Hori da, eusko Ta jaurlaritza. tipografia de baserri, de Edo insert coin de men utxo jarri esaten Parkin zuen pool, ere. Pixa bat parkin publiko. ipurtzulon. Hoxe da. Buah! Ipurtzulon. Ezagutzen duzue Abelazkona? Igual bai. Ez. Da performance artista bat hemen Iruñakoa, Abelazkona, ez? Honetan jati zen, uste jarraitza ustela Instagramian. Jarretzen zaituzu? Uste dut, Qué maravilla. flipas. Me encanta. Joki, eh? Perfort. Pues nahi superfan, bai. Ja. Pues tipoak, egin ditu kriston performanceak eta egin zuen performance bat. Zela, honek, tipo honek, zanahorioa, estatu batuetakoa. Donald Trump. Bai. Beraz zegoenean, hor boterean eta zegoen gauza Bai. hori pilpilean, egin zuen perfo bat, non tatua zuzen benelano, Bai. purtzuloan, Make America Great Again. Ah, beira, Make America Great Me Again. encanta. Trabaja. Zer Me da? encanta. Eta horkak egiten zuen egunero ez, Amerika atertzen Amerika. behi purtzulotik Arima Make sartzen America zen. Great Again, eta me Wow. encanta. Galdetu Simbolismoa. nahi gauza bat oso irrespetuosua. Nire, buruz? Ui, zio. Aima, zuk kaka iten dez. Ez dakiten entzungo dizu da. No. Perfor mundua, Bai. como de podrido está. Porque adibidez, drag mundua bastante podriruta dau. Esan neike, en plan, porque nire generación, el mundo perfor da como forma arte oso, muy mal dicho, performatibua, oso amplioa, oso subjetivua, oso bla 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 bla. Bai. Hori jerarkiza behitzen da, hor movidas das, malroioak das, Ja. mi perfor es mejor que la tuya. Claro. Seguro. Bai. Flip. Ni ez nago... Flipa. Claro. Ni ez nago hain como sartuta maila inaltu batean No, ikusteko. esan izenak, esan izenak. Baina, definitivamente, eta gainera, asuntoa da, dragaren antzera eta klaunaren antzera, performantza da zuretik asko sartzen duzun, edo stand-uparen antzera, Hoize da. zuretik, eske guztia, oza, Bai, eske bai. zara zu, eta gainera, normalean lantzen dira, pues hori, pues zuri, hor, pues, Bai. traumak edo, bueno, igual ez trauma, baina, Bai, bagajea. bai. Bai. Eta orduan, claro, horrek ere dauka kriston pixu bat, eta igual ez dago, oza, ez bakarrik dagoen kompetentziagatik, baizik eta ja zure barneko guztia mugitzera izanelako, Bai. hor dago asuntitos. Izan behar duzu hor... Baina eske, porque adibidez, stand-uparekin pasatzen zaidana da, eta arte forma guztiekin pasatzen zaidana da, jo, badau desberdintasun, esan bio dana, voy a quedar fatal, baina berdin Ahí jat. Voy a quedar fatal. Badau, beira, artia goitzeitzen, disfrutau, expresau zaitxez, egin zeure, Basoakiri, no? egin zeure Ja. hoberena, Bai. egin zure produktua, oin bai, badau jendia, talento gehiago dokona, eta jendia, talento gutxiago dokona. Total. Esan dut, es controvertido, yo creo que es cierto. Eta orduan, niri gertatzen zaidana da, Bai. adibidez, stand-upian nire laguneketan esaten gau, jo, normalian, show baten ostean, norbaitxek esaten batzu, ei, zen moduz egon naz? Ondo. Shh, se acabó. Porque ez dozu juzgau bihar, ez dozu esan bihar, porque da gauza bat oso pertsonala. Total. Oin bai, nire lagun min Claro, esango diot. ja esango dizut konfiantza gehiagokin, Claro. baino bestela, ni ez naiz sentitzen kapasa juzgatzeko beste humorista bat. Ja, eta aparte dela inor. Total, Osea- esate uste, nola ingo zinun hau, eta nik, jo, ez que ez dakit, ez que ni naz ni, Claro, zuzare zu, claro. daukotu zure asuntua, sabes? Ja.
Bai, eta duen, en el mundo perfecto, bai, como da in abstracto, Bai. eta brama da. Bai, azkenean artea eta guzti da oso subjetiboa. No, baina badago jendiak esatuzuna, nik hau hola ingo nuke. Zuk aldetu gabe. Total, Jo, nik hau ondo nago hola, Beako la ingozon. Me la Horregatik da suda. subjetiboa. Baina horixe, da, gauza- ez du gustoko hori, zani, Ez ni ezta. ez baldin badizut, iritzia galdetu horrelako zerbait buruz, es como no me la des. Total, monologo baten Total. ostian behin, etorri izan Total. tipo bat, monologo baten ostian etorri izan tipo Es bat, que este momento- kuaderno batekin. Ai, ama, Esan, oie, barkatu, pentsa dut, esan dozu nian hau, igual, esan zeik balatani. Bale, eskerrik asko. Ez nintzen azaldetu, porque berez Ez, ikusi ez nauen, zuen Ja. idea. ikusi nauen, zaukola intentzio bat oso ona. Esan, tu kien eres? Hori da, eske, karo, zein zea. Eta ni ez nintzen inoiz ausartuko olako zerbait. Eta batzutan baita ere nik uste dela pertsonek, osea, erakutsi dutelako en plan de, mira que talento tengo, ez? Osea, behitu ni ere Ja. ona naiz eta hau okurritu egin zait. Bai, desu, ai oso ondo maitea, Hori da, gure hori da. korromo bat. Hori da, bai, pin bat. Ireki open mic bat, de repent. Horixe da. Ja, bai. Claro. Tilo, ¿te quieres subir? Ja, hoi da, pues ya está. Tipo batek, hau da, ni bizitzen dut gauzaik farregarriena. Putos maricones, esan biot, nik esan neike, porque tal. Badaz jendia LGBT komunitatean. LGBT komunitatean. Barruan, komunitate Bai, barruan. bai, sobre todo en la G. Bai. Porque, begira, gu G-aren artean, gare jendea normalian bizitzako hainbat... Ez zara, ge? No ninas B. Vale, egia da, pero soy mariconi, entidad Ni política. NBG. Vale. Bai, LG, bai. LGTV, televisión LG. Bai, es lo que te digo. Gara jendia sufritzen dagoena diskriminazioa eta hainbat egoera como zail eta garatu behar dugu defentsa bat. Bai. Badau jendia, bere defentsa dala izatea super mala. En plan, mala. Bai. Ja. En plan, bratzeko neska gaizto como con la nariz Bai, respingona, bai. como la niña repelente, como Ashley A. Regina George. Baina Regina George hau ez da- total. Hau ez da, horrela, baita ere mainstreameko pelikuletan, filmetan eta horrela erakutsi dutelako como el Bai, tipo gay. eta da orduan- feminitatearen, Hor- eta emakume, osea, gehiak erakutsi zuzelan, eta emakumeako gai, eta normalian da emakumeen islada bat, eta bada feminidadearen aspektu bat ez dala berez maltzurra, baina ez ari izan biharola beti. Eta badau jendia dala hola, beti. Ja. Y es muy cansino. Eta behin monologo baten ostean, tipo batek, esan zuztan, ai, ikusi nintzun beste show baten lipsync eitzen. Eta nik bai, eta zen moduz gaurko baten zuztan, jo, beto jarraitu itzen lipsync. Baina en plan como, eta tipo hau egon zen como komentatzen aktuazio guztia publikoan artean, eta nik badakit, nik itxen dela hobeto stand-up, que lip-sync no es por tirarme flores, baina es que lip-sync itxot oso gaizki. Eta esan zuztan, no porque fuera verdad, bakarrik eso tengo como, en plan, zuk esan zuzuna, mira que graciosa, en plan, tú eres komika, baina gehiago. Nire gertatu zait Ni hori gehiago. ere, baita ere. Bai. Zerbaitekin horrelako komentarioak, eta niretzat dira como, uy, que gratuito, en plan de zergatik. O sea, Bai, da ez como dakit gelditzeko, bullying. da como gelditzeko zure, eta zen notan, oye, gure oso igotea, en plan, que eres graciosísima, gure oso igotea da. No, ez dakit esan zuztan, eta gero esan zaben, como beste txorra bat, esan, ai, como soy, eta nik esan zuten, bai, un maricón borde, has inventado la rueda. Da, indodan bizitzan egin dodan gauzaik graziosuna, porque Oso nau con ongi. un odio dentro de mí. Normal. Nola etorzeik tokionetara eta Ja, izan, ja. no quiero fomentar la homofobia. Badau jende bordia, espektro guztian. Bai, Joder. espero guztietan. Ostadarreko kolore guztietan badau jende bordia. No hay necesidad, y te lo digo con esta cara. Bai. Bai. Gauza bat aurpegia izatea, beste gauza bata ez dela, bai. Aurpegia izatea. Bai. Orokorrean, jendea Bai. orokorrean, osea, berdin zait. Edo arlotan ze denatan. Ta ni izan naz marika mala, como sistema de Baina. defensa, edo konfundiruta, ba, igual zure bizitzako momentu baten, pues porque te crees alguien. Baina. Baina gero pasau hijatzu, Ni ya naiz tenemos oso los, hippie en tenemos ese los huevos sentido. negros. Zu ez sare bat ere. Ez, Ez ez sare. oso hippie, en plan, Bai. dena ondo iruditzen zait, Peace dena. and love. A ber, gero baita dauketela nere... Etortzen zaitela, Zure xarma. ez, baina etortzen zaitela Maleficio. norbait, que es mala. Para pekora! Bai, Que eta te denbora copia, zin, que te kompetentzian, ez copia. dakize, esan, no, que no, txiki. Osea, hau ez Ez dijo la gaude horta, hortarako, claro. ja. Gaina zen behar ginela, como, elkartuta laguntzen bat abeslari, Ze zaila den batzutan hori. gure arten gehiago egiten deula, pero bueno. No, baina zu badaukotzu maldadia, A Bai, ber, baina- guztiok dugu. Badaukazu. No, baina Guztiok uste da, dugu. galbo, xarmak eta bideoak badauku como un ritmo, en plan, como de rajar de peña, baina da, nik etxen dut kirola ditzen da benak bezala. Bai. Porque inoiz ez Esan dut zen esan bihar zuri. Claro. Es el Hori da. disfrute de decir, uy, Baina batzutan Eta egiten dugu ikusi zu. ezerta. No, literalmente, ez doia inora, zerta. baina da en plan, por soltar una burrada. Claro.
En plan, Zebakigu, En plan, humore beltza. esan behar ditugula, Ai, bi superinteligente. tontakeri, imar dugula parre, pues ya está. Ondo Esaten pasa dozu, barbe. en plan, esaten dozu, ez dakit, dau itxusia, eta nik esaten dut una más burra, eta zuk Ja. una más, ya es por decirlo, o sea, ya Ja. berdin jak. Bai. Ya estamos jugando al mus. Hori Ese alor dago. Hor dago la grande. Qué guay. Baino descojonadas. Ai, ama, cambio climático. Cambio climático. Vaya, madre. Ya pasatu gara hortaz. Cambio de tema. Cambio de tema total. Venga. Wow. Cambio de tema total, es que nago, hain cambio de tema total, nagoela hasta nasita de... Hain liluratuta. Ez, ekarri du zuentzat gauza bat, Bai, lilo ja, Stitch. pixkat, humorea jartzeko, ez? Ezkenen Vale. cambio klimatikoa, pues, azke potentea da. Bai, astuna da, bai. Eta batzutan, pues... Astuna. Astuna. Bai, barruan baldin bazaude, osea, egin du popopo, Izan daiteke, izan daiteke astuna, bai. Bai, total, Pero esto es oso graciosoa. Ze, aurkitu dut, zein den Nafarroko supermerkatuetan Bai. gehien lapurtzen den gauza. Te lo juro, ez duzuela sinitxiko. Hau da nire, honek dien, hau da nire Super Bowl. Orain da zure garaia. Honek dien nire olimpiadak. Hau da nire Lapurtu aktivismoa. supermerkatuan? Nik uste dut mundu osoak lapurtu biako zaukela supermerkatuan. Bedakitu zagatik, bi arrazoiengatik. Lehen da bizi, diru asko daukia. Ez ostu zure dendako alimentazion bazarrian. Multinazionaletan, zuk uste duzuke el señor Eroski, o el señor Lidl, o el señor Carrefour, dau raiauta, porque kendu dautazu un paquete de garbanzos, berdin jako. Ostu, eta gainera, bigarren arrazoia da, totxuena, daukie lapurreten aurkako aurrekontu bat. Egia da. Dago aurrekontua, erabili bieko da! Erabili bieko da! Horixe da! Beste kontuak aterako? Noski baiez, daukie aurrekontua, erabili bieko da. Eroski bere buruai dena ordaintzen. Horixe. Dena. Eroski lapurtzen bere burua lapurtzen en plan de jode, eski arrekontu erabili barko dugu. Totalmente! Jendia, nik supermerkatuetan lan egiten duen jendia, sobre todo ostu bieko zauela. Osea, hor Ja, en plan, Oye- sus propinas. Oie, txarraok dio indikan, Zeba. ¿Cómo que se va? Zuri harrapatzen bali mazaituzte. Te crujen vivo. Claro, Bai. lapurtzen, bueno, dare, vale. soldata minimoa. Jasotzen, lapurtzen zu primarken, eraztun bat, 2 euro. Bueno, te Crucificada. montan ahí, La marimonena, ¿eh? está robando, no sé qué, guazen txokorretara, guazen interrogatorio bat itea. Amor, eraztun Amore, bat. Zaudela, osea. 5 euro ziztrin. Kobratzen. Es que claro. Que no está O pagado. sea, Total. Ja. enpresatzen zulare da Bai. behar. Eta Ze txiko langileak dienak, pues mira, me la suda. Baina, badau jendia, de repente ikusten dauela bere momentua de ser Batman, eta esaten dau, al ladrón! Ja. Ze hostia, utzi bakia! Ja. Ja. A ver, también te digo, norbait janaria lapurtzen baldin badu, seguraski beharra izango duela. Eta berdin jat, beharrez bada, edo gustos bada. Hemen esan behar dut telebistan, me la suda. Ja. Me la suda. Ja. Porque, Me la bada, suda, colega. porque ezin dugu epaitu gauza bat, en ese sentido. Hau da, inbiot un símil, Bai, inbiot un pixka bat símil bai, muy jodido, ¿vale? Baina Vale. nahi dut Bai, entzutea. bai. Jendiak batzutan esaten dau, eske, ez dakit egin, hau gure otartzia como con mucho, porque da oso metaforikoa. Jendiak esaten dauenean abortua bakarrik eman biezala bortxaketa kasuei, azten zara epaitzen, norarte da bortxaketa dute. Orduan, norarte dan beharra edo norarte ez juzgatzia, ez dauko zentzuik. Ez dauko. Vale, ez dut uste metafora No, da metafora bat super payasa, baina esan idoteke Bai. ezin dozu juzgaude honek behar du, porque ikusi dugu bere soldata eta bere aurrekontua eta bere tal, A eta ver, honek ez du behar, porque no, ez du... egia da jatea behar bat dela guztiendako. Bai. Baina ez da berdina, garbantzu batzuk lapurtzea, edo un jamón ibérico de 5 jotas. Bai, claro, el jamón está más rico. Horrela noia, bihar bazu jan, eta lapurtu inbiozu, ez Baja ilegal, ondo. lapurtu ona. Ja, eta Me la pela, naz un criminal en esta Zuek cadena zela televisiva. lapurtuko zenukete. Ni lapurtzen dut salmona humaba. Ai, que rico. Bai. Dauko, el envase ideal ez da oso Egia handia, da. super garestia da, tonk. Bai. Bai, eta esan biotut nola, ni faten asko Bai, mitote bat. esan, porque ni jartzen es super nerviosa. Ni faten asko mitote bat de rafia al supermerkau. Eta da, kriston handixa, eta zatzeitxut gauzak, eta gainera gerokot lifehack, gero esangot bigarrena. Baina, eske, Me encanta. lehenengoa da lo de la boltsa, ni noiaz boltsa oso handi batekin supermerkau bat esaltzeitxut nire gauzak. Eta orduan, esate guzti nahian, nahi duzu boltsa? Ez.
Badaukat. Gainera zuzoaz de antikambio klimatiko. Total. Eta gainera, usten dut nire poltsa, eta behin, ahaztu zitzaidan, hau da egia, behin, ez nintzen konturatu, zauela el sobrecito de salmón azpixan, porque oso fina da, oso txikixa da, pasatzen dut, eta venga, eta noia sartzera gauzak, eta ni. Pues para. Pues que pena, hori da, eta barrura. Eta behin, beti etxen dut. Eta berdin eta behin, egon zen como, ez dakize pasau zen, baina zaukien como prisa asko kajan, eta tipiak hartu zuten, en plan, jaten bolso jo, hartu zuten boltza, zabaldu zaben, ikusi zaben sobria, jarraituen zaben. Aliada. Aliada! Bai. Horixe da, esan zauen, mira, no es mi... Osea, dauku prisa asko, izan bida, asko be más follón, parar esto, que venga el de seguridad, quitar... Da igual, salmón gratis. Berdin da, eta gero daukot bigarren lifehack. Dala nire karteran, dauko dala, liburutegi korte txartela, autobusan txartela, bilabesan txartela, kreditu txartela, osakidatze txartela. Orduan daz kriston magnetizauta, ipitan. Toki guztietan. Ni jartze dut nire kartera, piiiit! Eta ni, oi... Eta, klaro, ja dauko toda esta pantomima, ni sartzen a supermerkatura, piiit! Ai, barkatu, jo, eta, klaro, gero urtetzen da, eta piiit! Da igual. Eruen neike, el Iberico 5Jotas, ipurtzulo barruan sartuta, berdin da. Egin duzu hori baita, ere? No, hori ez. Ez ipurtzuloan ez. Porque, kontatu dizuet noiz bai, gertatzen zaidan niri, emakume batekin txikia nintzenean, igual 5 urte, 6 urte, joan nintzen nire izebarekin supermerkatura, eta nire aurretik, bazik joan emakume bat, logikamente, pizkatago gogo baita ere, eta ibiltzen zen horrela. Kontatu dizuet, ez? Ez, baina badakit zesan biosunta da nire lagun baten ametsa. Bai, eta joaten zen horrela. Kupertatu dut kasara, eta ni horrela. Gainera ni txikitan galtzen duen guztia, eta zergatik hau, eta zergatik bestea. Eta nire zeba ikusten ari zen jokoa, eta zaion horrelako likido moduko bat hor, vaginatik edo hortik. Eta ni, bueno, raro, eta tipa horrela. Eta pasatzen da, ez dakiz txorrada, pasatzen zuen kajatik, eta derrepente emakumea, zer duzu, baduzu zerbait, eta ez, ateratzen ari zitzaizkion langostinoak, bragetatik bera, hartu zituen, juro, herriak zirenez, hartu zuen peskaderiatik langostinoak sartzen zituen kuleroetan, eta ari imaginatik, horralu guztia, candidiasis. Eta nire nizeba nire egin en plan de, tia, que se le caen los langostinos, eta nire nizeba, en plan de, nola esplikatzen diota horro nik. Ikaragarria. Eta tipa ez, nik ez dut ezer, señora, que se le caen los langostinos. No, eruen biozu gezurra ya hasta el final. Claro. Hasta el final, hasta que te metan la mano y te lo sacan. Ze ona. Eta hor ezagutu zenuen Harry Chirla. Eta horrela jaio zen Harry Chirla. Ze guai. Hortik dator. Ba, beira, ni naukon lagun bat, sala pixkat klepto, en plan, ja, pixkat kezkagarria. Porque ninaz, baina bera zen pixkat klept. Eta guztetan jakon asko lapurtzea supermerkagoan, eta itxen zauen frutakin, porque zuk fruta aldozu eraman pixura, eta indar pixka bat, hainbastez pixatzeko, edo, inzaike pixau, jarraiperesua, eta gero sartu beste 3 fruta. Berak itzen zituen, bixak. Orduan, behin olako batian, porque ginuden gainera Frantzian, Parixen, Erasmusian izan zen. Eta olako batian, tipak pasau zauen, eta, dakit, uvas, 17 céntimo, edo olako zauen, una bolsa así de uva. Eta kajeria, en plan, ondo pixau dozuta bera. Bai, seguro, bai, eta pasau zautan, en plan, me la pela. Eta gainera, Parixen supermerkatuetan daukia gauza bat, dala pistolatxo bat, non zu, soiaz, tikatzen. Zuk hartzen dozu zure karroa, eta soiaz zure tikia Bai, egiten. hemen ere jarri dituzte batzuk, Bai, eroste dut, eta itxe dozu, eta beraz oian karroakin, eta igual tiketan zauen, 1/3 edo compraba. Eta esaten, Nere pitxukidek berdina egiten da, Baina horpegi izan behar duzu horretarako, eski jarte juten gea al autoservizio. Claro. Orduan, la autocaja. Ogik eta guztie, zuk hartzen duzu ogie estanteritatik, eta gero zuk aukera oin barra aukezu zein hartu dezun. Claro, eta igual hartzen zu garestia eta hartzen duzu merkea. Hartzen du merkea eta igual ateratzen zaio, bat, 3 hartzen ditu igual 3 barra gero kongelatzeko, aukeratzen du lako bollo bat. Ikono nazional. Ezakit. 10 zentimo. Ikono nazional. Guatxaba. Eta gero, neska, zuk itxen dozu antzerki. Ja. Jakin bieko zinon. Baina hau nahiz itxaso, keba. Igual, mira, igual Harry Chirlak, hori xa da, egin zezakeen. Mete las chirlas. Igual zezakeen.
Baina, Bai. ez, ni jartzen ez, ni lapurtzeko jartzen ez oso nerviosa. Ba, no, begira, Ez hemen dut- batzut beste life hack. Aian. A ver, venga. Begira, inbiozu gauza bat dela, beti kriminal baten lehengo pausua plan bat egituratzeko orduan da irteera ziurtatzea. Vale. Ez decir, ezin zare sortu krimen bat egitera, ez baduzu jakiten zein biozu gaizki ateratzen denean. Ja, igual esan dezakezu, Claro. ai, pues ez naiz konturatu edo Hoize dela da, zerbait, nire kasuan poltsana da oso sobre txiki bat, poltsa baten normala da ez ikustea. Ja. Ostra, ez dut ikusi, kobrau, berdin da, no pasa ni media. Ez esan bizu, no, ladro! Ez, edo autokajan, ui, ba, konfundiruina, sartu Claro. gaizki numero bat, jazta. Ja. Gero, urrengo 3 alditan, itxendozu ondo, ba, que dejen de sospechar. Gero, berriro. Ez que, claro, baita ere Berriro. joaten naiz beti supermerkatu berberera. Ni bai, baina berdin da, itxendozu on 3 aldiz, hei, kasi dut, ja! Eta gero, hor da. O denboraldi bat jun gabe, Horixe da. prestuta zazteko. Bai, edo soiaz betaurreko batzukin con un bigote. Drag. Zoaz Horixe drag. da, literalmente drag. Bueno, orduan, Bai. ekipo, salmona Bai. o mau. Salmona o Esan mau. duzu. Ah, bai, egia da, el item, bai. Zer da? Porque esan Ah, dugu, ostras. si robas, robas bien, ez? Lapurtzen Bai. dimo duzu, lapurtu ongi, Bai. lapurtu 5 jotas, Bai. ez? Zer uste duzuen Nafarroan, Zer da, produktue o janarie? Ez que nik rollo... esango nuke produktue dala. Producto de belleza, crema. Ze denak goaz a lo basikota, janarie, Ah, ez da vale, izango. vale. Ez da izango Ulertzen janarie. dut. A ver, Da produktu bat, bai, rollo de higiene personal, Bai. de una crema, guzti zaitez, esan behar duzu zerbait. zerbait, depilatzeko zerbait. Ez dakit, kutxillak, krema, bandak, depilatzeko. Nik esan bihot, izan bida zerbait. Txikia, edo lapurtzeko erraxa. Baitu. Ez que, ba, ez da, no? Izan bida Claro. zerbait lapurtzeko erraxa. Izan bida zerbait beharrezkoa, porque caprichos ez dut. Salmona, Porque no? izan bida ben kaviar, baina ez Ja, gien ja. come kaviar, berdin jat. Eta izan bida Baina ez da zerbait goñona. garestixa, porque bestela lo pagas, no pasas el mal trago. Así que esan behar dut... Chocolatina bat. Plan un kinder, solo por el gusto de robar. Ez. No, ya, nik esan bida gominola bat, golosina bat. Ez, baina, osea, oso ongi, osea, A ver, está claro badakiela zer esaten ari duen. Bai. mentes criminales, no dagoiaz. Fruitu? Lehorrak! Jazz! Claro, kriston Fruitu garestik lehorrak. die. Pistatxos. garestik die. Amasei euro pistatxo. Ez baina mordoak. Eta erosi zurituta. Total. Claro. Total. Badau pertsona bat hor Bangladeseko fabrika baten pistatxoak zuritzen, eta Eta janin gero zu. bie dau. Qué fuerte. Bai. Vale, bai, Lehorrak, total. Nik ere, imaginatzen nuen, pues, Ulertzen dut. jamoia, edo jamoi on baten sobre Bai. bat, edo rollo hori, ez? Bai. Fruitu Baina ez, lehorrak. ja. A ber, egia da, nik ezagutzen dut tipo bat. Esaten duela, erosi baino lehen, gastatu behar direla. Eta bera dijo supermerkatutik. Eskua sartzen eta jate. El mejor. Baina mundo muestra edo en plan Ja, hori intrusión esan total. O poltsa iriki. Intrusión No, total. no, rollo, baldin badago horrelako, pues, a granel, Vale, a granel. ez dakit zer, Jazz. baina joa dena, supermerkatu. Ikaragarri. Eso, hasia izara. Ikerri. Es que frogatu behar da, erosi baino lehen frogatu behar da. Claro. Nik txikitan nintzen el terror de las muestras. Porque gainera ikusten jaten rollo, 9 urtekin ez dozu ez edo behar. Baina noia en plan, hartu neike! Bai, bost! Jamon, gazta hor hartzen, odo. Me encanta. Porque gainera ezin naz egon janariaren ondoan jangabe. Así que hor badau bandeja Bai, bat. hori gertatzen da, niri ere gertatzen zait. Es como, ¿qué haces? Ez duzu guzerik, zergatik jaten duzu. No, Pues bukatzen porque hay que gara. hacer. Bai. Ezin dut Itxura. plater bat utzi bukatu gabe. Total. Oixe, nik bai, baina gero, en plan, adibidez, jatetxe baten gelditzen denaz como oso beteta eta eskatzen badut kontua. Kontuak irauten badau, 10 minutu Jaten etortzen, duzu. bukatzen dut, ja. Bai. Por aburrimiento. Sí. Puntuak. Ja, tu. Ja. Bai. Bai, Qué total. maravilla. Oye, zuek zarete, ez Giputxi eta Bizkaitarra, ez? Giputxi. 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 Bai. Guazen ikustera Gipuzkoan abertzein den... Total. Porque hemen Vale. daude komunitateko... Begira. Bai, ama. Bueno, ez du jartzen Gipuzkoa, jartzen du... Ea. Eso es. Ja, Buah, Blanca Paloma. ez dut esango. Esan bino ben, empieza por B. No, Ez. Ezin, Janarie. bai. Vale. Eta... Pizza. No, pizza bazarete ezin da. pixka txibaritagoak, Nafarroan baino. Oh. Esan barko dut. Vale. Kontxerba. Salmona humau. Ez da kontxerba bat. Bacalao. Ez. Zein da? Salmona humau, bacalao. Bokeroiak. Baina, arrain bat. Arraina, bai, probante. arraina, ondo zaudete. Bai.
Nabil ezaten... Arrain garesti bat? Arrain garesti Bonito? Ez, ostia, ja, baina hortik, Bonito tarro naiten Atún. gaude Bai. Atún bonito. Buah, me encanta bonito. Zego Nei xua. bai. Netarro ez. Arrain bat, jo que se, bakalao bat hor lapurtu osua. Pulpo! Pesan! Pulpo. Ostra, gustora lapurtuko nauke. Gustora, bai, ostra, un pulpo pulpito. bat. Olako hanka lodi bat diela, como de Gainera repente... ordu hauetan, ja. No, de repente die 23 € la Ja, pata itez ja. barrura. Urrengoan lapurtu dut. Pues begira. Os vais a cagar. Zer nahi duzue jakin baita ere, besteren bat. Dauko Ja, oso bukatzen bat, joateko. Iparralde. Vale. Iparralde ez, maitia, Espainiako. Murcia! Rollo, Ah, toki vale, errantzio barkatu. bat. Murcia. Tabaco. ¿Te imaginas? Murcia tabaco. Murcia. Chustas del suelo. ¿Esan? Likido bat da. Esnea. Monster. Ez, Coca-Cola. Pa hacer roncola. Hoixe da. Claro. Y calimotxo. Likido bat. Baina da, edari bat edo da likido Ez bat? likido bat. Ozpina. Ozpina. Hija! Qué asco. nik ¡Qué ez dut raras! Eta gaina, ospin botella bat nun sortzen Ozpina, zu? qué Ja, asco. ves? Ipurtzulo. Literal, Murcia. Flipa. Bai. Palante. Bueno, equipo, pues utziko dugu ja, hau. Bai. Joan gara, sekziora. Sekziotara. Ai! Inesanik, gauza, azkeneko gauza bat Bai. lapurretaren inguruan. Jarraitzen dut, daukot lagun bat. Jarraitzen dagoela, beste lagun bat daukala Instagrameko kontu pribatu bat. Eta da kontu pertsonal bat sin más. Baina noizbehinka igotzen ditu historietara bere proezak lapurtzen tokixetan. Lapurtzen tokixetan. Eta soltó biot un poquito de té en el día de hoy, porque ya Jardina es fully criminal, eta Ya esan dizut ves. bi gauza. Lehen da bizi. Fnac dendetan Polaroid kamarak, da super de moda, hola, Polaroid Bai, color pastel bai. super politxak, Superpolitak. no tienen alarma. Eta bigarren goz... Pa la BBC. No, nik ez dut esan bihar ezer. BBC. Baina ez daukat alarma, hori da un hecho tipo Bai. factual, no tienen alarma. Eta bigarrena, olako atxozar karrituetan, konpretan, oso erraz inseike kartulina batekin edo Claro. kartoi batekin edo tal, fondo bikoitza. Hori entzuna daukat. Fondo bikoitza. Ba, Magia, Nere prestigio. También te urte digo, betetzek laizter die, Eh? Nere urte betetzek laizter die. Ja. Una Eta kartulina naiz, oso. argazkilarien, polaroid. Vale. Ba, venga. Al lío. Zan zuen lagunei fateko. También os digo, espero dut eroskiko edo, lidereko edo, jefeak hemen ikusten ez egotea, porque se nos ha jodido el choringuito, Es que Ya, oso ez dituzte... No, hau lotu behar dut. Hau da aktivismo antiklimatikoa. Ja, egia da. Y lo digo con la boca así de grande. Hau da aktivismo Oye, antiklimatikoa coño, porque jende aberatsaren, aberastasunaren aurka doan edozein akzio lurrarentzat ona da. Y lo digo. Y si volviera a votar, Socialismo. votaría lo mismo. Horixe da. Ja! Presidenta, presidenta. asko. Hau pa Hola, lehendakari, tibia Eskerrik asko. lehendakari. Aupa el erandio. Aupa elera. Eta honekin batera, ja goia sekzioa. Guazen pixkantora Sekziora. egitera. Bai. Bueno, Bai. Drag egitea. hau Zerbait ekarri dezu. Hoi da nerea. da zurea, baina hau da el rollito de la Vale. txirla. Perfecto. De la txirla. Heavy metal. Hau Eso me flipa. baita ere. Me flipa. Hau itxasok erosi zuen, pero como, pues ez du inoiz ikusten, ustu jarri doala bitan. A beira. Unea. Lo Ber dit. ekarri hoi. Eta dakotzun korseta, dala xarmana. Korsea lobit. Pentsatu dut. Bai. Titiak aske, Bale. baina badakizue... Isa batzukin. Isa batzuekin. Total. Pezoietan. Como la gusta. Total. Eta gero media hauek, que gainera daude apurtuta, eta apurtuta gustatzen zaizkik A gehiago. beira, purtu gehiago, handikan. Bai, hoi da. Bai, ja que Bueno, estás horrela commit ongi, to it. de momento. Bai. Pero bueno, ikusiko du. Ja, no, gero konservau nahi baditzuzu ez. Hori da, orduan momentuz hauek. Nei hau utzi behar diazu, Bai, eta Es un lujazo. top hori, Te va top mucho. hori, Bai. faldarekin maravilla. Ai, ikuste dut asko zuretzat, bai. Es lo más, Nahi zu ikatzea bihar eta jantzen zuzuk, edo... Bueno, Bai. Non erosi dezu hau? a ver, hori igual jarriko du. Ezin da esan. Pues ya badakizu. Hau lapurtuta da? Horixe da. Ez, baina, gainera nire ama animatu ninduen hori hartzera, porque nire esan zan, ama, a ver, noiz jarriko dut hau. lo más, Eta nire ama, itxaso, baina dala hostia. Nahi da jakin, porque ditu people txiko, nahi da Ez. jakin, a ber, bat... Ez, porro bat eder. sartzeko nebozu, edo liatzeko zigarro bat, eta No, listo. no, ni eso, Edo salmona humau. Horixe. Eso sí, te lo digo, comprobado. El que el salmona humau. Liatzeko Porrua zigarro barruan. bat, Vale. liatzeko bai. Qué buena. Ikusten cada cual con sus life hacks. Osa, nahi Seba. zupizan ni izan, ez? Bai. Zu gaur, hori me Bai. mola, me flipa que te cagas. Vale. Ba, ingo bolako transizio bat a la transformación? Edo nola ingo?
Ez dakit. Jarriko zaitxugu ja? Transform. Nahi zuen pixka jarri? Zerbait, bai. Venga. Daukot Venga. laka horan duan, Hoi da, horregatik. Kresta real quick. Bai. Venga, aldio. Hemen nago. Joder, Geri txirla. Ze guapa. How are you? Que crecen tan rápido. Sí. Hor da. Daukotu zerbait Your baby. Bai. Daukot zerbait sudurrian. Sudurrean? Bai. Isa bat. Zauz pizka sudurgorrea. Sudurgorri. Da, Sharma Leone. Hoi da. Egin dugu. Nik ekarri diot bizitzara. Amama. Zara Hoi da. amama. Ez niz, ama. Amama. Atxozarra. Atxosar. Errespetukin nintzeitea, espero deu, honetarako ez ditzen ditugu. Eta hori zare hemen amasei urtekin, Ba, eta bai. ditu zaitxu atxosarra. Atxozarra. Ikaragarri. Bai, ez que está chula, chula, eh? Xula. Ella xula. Zemo Ja, ja. sentitzen zare? Ongi? Ongi. Dragis fan. Dragis fan. Dragispire. Dragis Oso fan. ongi. Dragis. Perfecto. Pues ya estaría. Manjaina. Ekipo, manjaina. Itzali nahi do. Zali nahi dut, bai. Ja, etxera. Ta intzin bar dezu. Hauta gero zin bar dezu. Hauta gero zin bar dezu. Bueno, igual zerbait Da, es apurtu malota, baino. eh? Zerbait apurtu baino lehena. Esaio zuei kamarai? Esaio zuei kamarai. Kamarari zer, botatzea? Venga. Claro, ez dari, ez dari bi. Lluvia dorada. Lluvia dorada. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.